Piskat, azken finean jokalariek norberak badaki zer rol daukan taldearen barruan, batzu daude lanerako, beste batzuk gauzatxoak egiteko, eta hori esan digu, Jon Ander Serantesek astean zehar, galdetu genion, ea, bueno, boadez dependentzia ote zeukan talde honek ikusten bai genuen beti bera dela erdigune, eta faltak jaurtitzekoan eta nortasunez hartzen dituela baloi guztiak, eta Jon Anderrek esaten zuen oso aberasgarria dela, bai bera aulkien edukitzea, eta baita jokoan ere asko ematen maitio bere esperientzia tarteko taldeari, eta ezaugarri bat eta nabarmena lasaitasuna. Urko Arroioren jokaldi azkenean abeian da kikututa baloia kanpora joan da, alboko sakea Barakaldoren alde. Hortxe jokaldi errepikatuta, Isik aterako du alboko sakea. Lemoak berreskuratu du, ondo urrundu dute Larrazabalen mutilek, baloia berriro gora. Asier Fernandez, Rebollo baloieske, altxatu du burua, ikusi du barrutik pasea, azken unean moztu du Isik. Eta hor da Nacho, luzo jokatu du Nachok. Garbi dute, bai batak eta bai besteak garbi dute jokoa, eta bien jokoa antzekoa da. Oin ikusi dugu ez, Lemoa baloia zelai erdian hartu denean, baloi luze baten zai ez, haber nun dagoen movimentoa, han ipintzeko segidan, ez du lortu hori. Asier Fernandezek moztu egin dute, eta moztu duenak ja baloia hartuta pres gora begira, haber nuntzekoen movimento baita ere. Oso joko aldetik ez duten nahi baloia atzetik jokatuta atera, beste era bateko joko, ez? Egia da ez da arresa baita ere, arresko gehiago hartu behar da. Bai baten eta bai besten presioa zelai erdi horretan handia izaten da, eta ona, eta benetan zaila da hor, arreskatu egin behar da, askotan arreskoak hartu dezala besteak, ez? Hemen ikusten dut ez batak eta ez besteak arresko ditu hartu alde horretan. Boelua desen bultzaka da, hor gorputza sartu dio Izetari, epaia bertan zen, falta dirazi du, Lemoaren aldeko falta. Hori da, Boadesen arazorik handiena, ez? Mobilidade puntu hori, ez? Kasu honetan ere, askar etorri zaio eta bera mobitzerako esperientzia horrekin gorputza ipintzaekin nahikoa izaten da, baina berandu ipintza horrek faltak erainizten ditu eta faltak arriskutsua dira. Falta arriskutsua hau bai, naretik nahiko gertu, epaia esia kokatzen, urratsak zenbatu ditu, eta badirudi zuzenean jaurtitzen saiatuko dela Lemoako jokalaria Rebollo. Hortxe, jaurtiketa ez da txarra, kanpora gutxigatik. Ona. Zere indarrez da oso ondo, esia ondo gainditu eta bera egin du baloiak, eta jaurtiketa ona. Zuntoinetik oso gertu, hor Serantes atezainaren jauzia edo hegaldia ikusi dugu, eta gutxigatik joan da kanpora. Barakaldo baloiarekin, Eneko Rubiok eskuira eraman du, pasea zuzenean atezainaren eskuetara iritsi da. Zuen aukerarik hor Sergio, katera du Alkaldek, Lemoa, Mendinueta, buru altxatu, azkenean motzean jokatu du Abellanedarekin. Honek Rebollori eman aizion, alboko sakea berriro, txurientzat, gaur txuriz jokatzen ari den taldearentzat, Lemoarentzat. Errespetu asko, askotan gehiegi izaten da, baina hori ja bakoitzaren izaten da, ez? Baina errespetu asko da batetik eta bestetik, eta gero beste gauza bat, puntu garrantzitsua dira, ez? Naiz eta zera 8. jarduna dia izan, puntu hauek oso garrantzitsua dira, Barakaldo ematen du pixka gora, horre izan zuen bolarak eskar bat eta gora atorrela, eta Lemoa berriz bolarak eskar batean sartuta dago, eta haue hemen partidu honetan ez galtzea oso garrantzitsua da. Aukera izan dezake Orbegozo, jaurti atezainak ikututa kanpora joan da, kornerra izango da, aukera ona Lemoarentzat orain arteko aukerarik onena zalantzari gabe. Eta begira zein jarra egindako jokaldia. Baloi luzea buruz, betiko luzapena. Futbola arresa da. Bai. Zema komplikatzen dugu. Rebollo atera du kornerra Lemoak. Arean sartu da erdirak eta bigarren zutoinera, Isik urrundu, berriro beste baloi bat area barruan, berriro urrundu Barakaldok. Azkenean etxekuek
Ondo urrundu dute, Mendinuetak kontrolatu du. Izetari emanez. Azken korner honetan Mendinueta atzean geratu da, ez da normalean zentralak egiten dutena aldatu, aurrekoan hilo da, eta aldatu egiten dutela, eta gero korner atera dute, bueno, Barakaldoki Gasteizengoela egin zuen antzeko korner bat, atera dute Motxean jokatu, Motxean hartzen duenak berriro eman beharrean berak jokaldia egin, berdina egin dute, eta arazoa sortu dizkiote ez. Eta Barakaldo ikusten dugu, Gasteizen ondo ikusi genuen, baina arazoak atzekaldean berriro ere ez. Ikusi dugu, zu komentatzen duen, baloi luze batean, baloi ikutzeekin nahikoa, kontrara aukera sortu dute ez. Movimentu hona Orbegozoena baita ere. Jaurtik eta zerbait faltetzen zuen, areskutxoa zen benetan, desku hona atera du. Nabarmentzekoa da, bi jokalari garrantzitsu gaurko honetan Barakaldok atzekaldean faltan dituela, batetik Asier Larruzea eta bestetik Fran gainera min hartuta, pare bat partidutan behintzat ezingo du jokatu. Bai, joan zen astean Gasteizen marka izan zen, Bi lesio, bi aldaketa egin behar izan zituen bi lehenengoak lesioen ondorioz eta bi zentralak aldatu behar izan zituen. Eta Joseba, hemen Barakaldon Peñasporren aurkako partida ikusi genuen hartan, zer gertatzen den lehenengo Nachoren jokaldi honekin, Markel Robles du gainean azkenean erdiratzea lortu du, ez dago errematerik, orain Lemoak du kontraoson irtetzeko aukera, azkenean moteldu egin du Asier Fernandezek, lare baloiarekin jarraitzen du, Orbegoz hori eman dio, zer egiten duen Azpeitiarra kariari iritsi da eta kornerra berriro. Lemoarentzat esan behar nuen, Peñasporreko jokalari bat min hartzen ikusi genuen saiatu zen jarraitzen garde, azkenean lesioa egun hartan esan genuena, belaunekoa larria, ez da? Alaxe da bai, denboraldi guztirako zelaietatik egongo da. Beraz, kolpetxo txikia Tafaiako taldearentzat, eta hemendik bostekoa eta upadak emango dizkiogu garderi. Zan ere, eduki zuen adorea, agian lesioak eragindako berotasunak eraginda edo, izan zen 5 minutu zelaian, baina azkenean berak eskatu zuen aldaketa. Ikusten zen, Jonan, belauneko kontura. Nola izan zen da dena, jarraitu egin zuen, Iba beste 10 minutu gutxienez jarraitu zuen. Bai, sartu zen eta... Bitxikeria da jokalaria prest egoela, ateratzeko, entrenatzaileak bueltatzeko esan zion jokalariari berriro aulkira, eta aulkitik hotz-hotzean atera behar izan zuen, garde ordezkatzera. Abel Buades baloiarekin buru altxatu du, eskuira eman du, Mikel Agirre Gomez Korta, hor ikusten dugu keinuak eginez. Ikusten du, joan zen astean, gustora egongo zen bere taldearekin, gaur arazoak dituela Barakaldok. Hori askotan pesatzen da, kasu honetan, Alabez maila honetan, gailitoa izango litzake kasu honetan. Eta Gasteizea jotea, Mendizorzan jokatzea, eta horre motivazio puntua gehiago ematen du, eta gero gaina, partidu hon bat egiten ari ziren, eta talde oso ondo ikusi genuen, ez? Gertatzen dena gaur, beste gauza bada. Aurrean dagoena ez da Alabezelako teorian hain talde ona, baina bai benetan taldea gauzak oso zaila ipintzen dituena, ez? Eta horren aurka jokatu egin behar izaten da, eta iruditzen zaite arazoa dituela batez ere baloia mugitzeko garaian, ez? Zelai erdian ezin du lotu jokoa, eta arazo handia. Koldo Garcesek Isiri eman dio, Isik berriro atzera, hor da Garces. Kapitainak beste zentralari Metolari eman dio, eskubian Iñar Uranga, Metolak aurrera egin du baloiarekin, zelaiardia zeharkatu, baloi luzea beste aldera, Tezainak abantai guztia du hor, eta Alkaldek hartu du. Izan da lehenengo baloia, bizka bat baloia ikutu dutena, atzeko lerroak, ez? Ezkerretik hasi, ezkerreko zentrala, eskubiko zentrala, bera jokaldia egin, pasillo utzi diote, gertatzen dena azkeneko baloia neko kaskarra izan da. Idea bada, ez? Pixka bat aldatzeko. Orain arte, 54 minutu hauetan, Barakaldok baloi gutxi izango genuke erabili duela, zelai herrian oso gutxi jokatu du, eta ikusi du ez duela zertxore egiten, igual zerbait aldatu beharko dugu, igual zelai erdiarekin gehiago jokatzen hasi beharko da, ez? Gertatzen dena betikoa da, arriskoa, ez? Mikel Agirre Gomez Kortak egalak ere aldatu ditu Arestien esan dugu Boabez, nolabait bronka txikiak botatzen ari zitzaiola Natxori, bada Urko Arroio etorri da ezkerrera, eta eskubian Natxo ezarri da.
alboko sakea. Ian Urangak. Ez du atera behartzen lekutikan, ez. Epaileak gelditzen da nun atera dan, han gelditzen da. Eta bera dagoen lekutikan, bere lerroan, atera behar da. Jaurtiketa orain, indartsua Rebollok, Serantes atezainak hartu du. Bai, Juanan, argitzen ari zinen hori, askotan jokalariak galdetzen dio nundik atera berdet. Eta hor ze, epaiak geldik egonda, zu jakingo duzu, eta gero gaizki ateratzen baduzu, bai. Baloia besteari. Logikoa da, zu galdetze bali mazu esatea, baina galdetu gabe, bera nun kokatzen den, han lerro horretan, handik atera behar da. Gertatzen dana da, bera oso ondo egiten ari da, hor gelditzen ari da, beste batzuek... Horrek badu, arriskua, epaia atzean dagoela kontraeso batean baloia kanpora joan, azkar atera nahi eta epaia iritsi gabe. Azkar ateratze bali nada, aterako du. Beraz hori ere, beti ez da... Berak ez duen lerroa, maizik eta berak gelditzen da, batek galdetzen nahi bali moduan gelditzen da. Eta ez pali modu galdetzen da, 10 metro horretik ateratze bali modu, orduan, Urangari gertatu zaiona, ez? Orain bestaldera. Serantes eta pixkanaka jaurtiketa gehiago hurbiltzen Lemoa, Azken jaurtiketara ikusi dugu, kornarrak ere 3 atera ditu ia jarraian. Orain berriz falta, txartela eskatzen ari da Rebollo, izirentzat egia esan heldu egin du, falta argia izan da, epaiak falta dirazi du. Hoi txartela da. Horrez dago, zalantzarik ezertako, falta pitatu bali madu, da heldu egin duelako, ez? Heldu egin bali madu, txartel atera behar dio. Heldu, nahi eta heldu, ez jarraitzeko. Bai. Txartel hori. López de Munainek atera du, baloi biguña, Markel Roblesek buruz. Isik atera, Urko Arroyo, oso Orkuelak esan bezala orain ezkerre galean, Nacho dago beste aldean. Honek beste abiadura badaukaga, Beste txispa bat. Abel Buades. Baloia ondo ikutu dorain Barakaldok, berriro Buades. Ezkenean atzeraino eramateko. Metola. Rubio. Galdu egin du, alare hor jarraitzen du leian. Berriro berreskuratu dueneko Rubiok. Torres Imandio bakar-bakarrik ezkerra galean Urko Arroyo bularrez jetxi aukera. Jaurtik eta ederra Barakaldoren gola. Asko ikutu dute baloia azkenean Urko Arroyo hori iritsi zaio, bularrez jetxi eskubiarekin nola gurutzatu duen indartsu beste zutoinera, Juanan. Azkenean jokaldiak pixka bat arrisku batzuk hartzen didanean, ondo jokatzen danean, eta batez ere askotan atzera pase bat ematea ze garrantzitsu izaten den jokaldi hobea antolatzeko bestaldetik hor gertatu da, ez? Nei irutzen jokaldi... Haze zuloa, Bai. Nuntzegoen... Hanik zabilanera jundela, pentsatuz zentralari laguntzera junda, pentsatuz berak iskin egingo ziola eta hor berak kobertura bat emateko gertatzen dara gehiagik jundela eta oso bakar eta gero gola hona da, jaurtiketa oso nada oinaren kanpoko aldearekin, atezainetik ies egiten du eta zutoinaren ondoa sartzen du. Alata guztiz ere irutzeit Lemoa oso biuni ondela, Horre ondira pare bat baloi Urko Neko Rubiok izan dituenak, hor benetan hanka indar gehiagokin sartu behar da, ez? Alata guztiz ere, jokaldia egin du, eta gola etorri da. Eta gola etorri ez, baloi luze batetik, baizik eta jokaldi landu batetik, ez? Balen komentatu, ematen zuen pixka bat aldatzen ari jote zen Barakaldoa, baloia gehiago mobitzen. Eta Mikel Agirre Gomezkortak asmatu du, arazoan ontzegoen, eta garaiz interpretatu du.